Gabon! Ongietorriak ez gaude konforme saio berri hontara. Gaurkoan, punrock eta energiaz lepo dugun taldea Deba Garaiatik datorkiguna aurkezten dizuegu. Zuekin, Txakurrak! Bajos del ser humano. El colegio me fui, no era para mí. Y a la calle me di, y a la calle me di. ¿Qué más da dormir o comer? Si te puedo joder, te voy a joder. Vive en la calle, vive en la calle, vívela, calle, vívela, calle. Yo nunca quise ser como el resto y vestirme con abejas y trapos. El trabajo me fui, no era para mí. Y a la calle me vi, y a la calle me vi. ¿Qué más da dormir o comer? Si te puedo joder, te voy a joder. Vive en la calle, vive en la calle, vive en la calle, vive en la calle. Yeah. Yeah. Zabortegi bat bilakatu den mundu hontan. Itxasoaren aparra plastiko bakarrik bakar. Janari azkarra, azkar botatzen da. Supermerkatuko atzeko atean. Atxeteko trenak gure herriko historia zudatuko du. Milaka jugadutuen askatasunean. Presoak kartzelan bezain seguru sentitzen gara. Azkar doan mundua, azkarriko da. Kapitalismoaren kolatzetan itota. Gaur galdutakoa berreskuratzeko beratu aliotera.
rock and roll.
Atzetikon ies egingo dut laster Ta edozein poetak nahi badu Janadia defenditzera Janadia defenditzera Burua zutan ari dira Telebistaren aurrean Eta gaueko kaletan Bakarrik txakurren itzan lau Moskortien kantu zarrak Portak izitu dira Inork ez die kasu egiten Inork Poemak orientadores Hormetan daude bidea eratzen Inork ez du nahi Ez dut nahi Idi gorriak adura Idi berrietan bihurtzen Eta gaueko kaletik Zakubiltzaien erasoa Zakubiltzaien erasoa Bere burua galduta Segurtasunaren alde Bizizatea zaila den Soilik bezerek eraun behar Soilik bezerek eraun behar Poetak izitu dira Inork ez die kasu egiten Inork ez Poemak orientadores Hormetan daude bidea eratzen Inork ez dut nahi Ez dut nahi Vale, ya está. Wow, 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 wow Gabon, ongi etorriak ez gaude konforme saio berri hontara, eta gaurkoan badugu Arrasate eta Aretxabaleta tarteko talde bat. Txakurrak izenekoa, nahastu naiz edo horkoa zarete? Bai. Debarra. Bai, ni kanduta azken fitxegian iztaldekoa, baina debakua. Debakua. Hori da. Ongi baino dena deba garaian gelitzen bro? Bai, deba baiaran, hori da. Bai, Deba baiaran. Deba baiaran. barrena artean. Beno, aurkeztu zuen buruak, nortzu zarete? Zer jotzen duzue? Hasiko gara zugatik, adibidez? Bala, ni Jokin Monomendi, eta gitarria joten dut, hau barik nau, horixe, beste pare gitarria joten dut. Formala dalako, dago hau Ni Aitor magistia eta bixe. Ni Ekaitza hotza. Ni Xabi bateixia eta Jauer gitarra. Ongi da. Eta, beno, normala da, hotxi gabe gelditu izana, zen orentxe bertan jo duzue zuen kontzertu hau. Eta, beno, zein, nondik edaten duzue zuen musika jotzeko edo? Nik uste musika, txakurra gola punk rock talde dala esango genuen, no? Punk rock, rock and roll talde bat, eta gero horren barruan bakoitzak ere bere eremutatik eraten du pixka, bakoitza bere influenzia aska. Eta nik uste hori, beti, talde dane bezala, dago punto komun bat, dano gustatzen iguna, dano asko gustantzeko, baina, bakoitza bere mobidekin, no? Bakoitza bere raresak ere bai, Bai, hori da. Eta beno, ikusten da, 77ko punk rocka, rock and roll pixkat, oi pixka bat ere hor dago, Bai. edo oia pixkat baztertuago, ja da. Bueno, esan... Ez dugu uku itxen horrena, guztoko dauko, ez dugu uku itxen, baina bai, nahi dugu punk rockan eta rock and roll mundu hortan ibiltzea, baina oi ikutuak be badauko be, bai. Azkenean,
Hori. Inkluso hardcore toke batzuk be auki leike. Bai, Urrengo baten. Beno, txakurrak izango nuke 2008 urtean edo, sortzen dela? Sortu lehena. 2006-2005 edo. Amasei. Bueno, hor sortu zenuten Los Perros. Badira urte batzuk. Los Perros zineten? Sean los perros, bai. Bazen Valentziako talde bat ere, rock and roll talde bat. Horregatik aldatu gauen apuru bat. Aldatu gain horregatik txakurrak era, eta ero konturatu ginen, Txakurrak eba ondo gainen, sabela talde bat lehen txakurra Ondoaino ditzuzena. jartzun, Ondo gain uste dut. Laroiko amarkadan, Laroiko amarkadan. Egon zala, bai. Eta, bueno, 2006 orduan. Jada badituzue disko pare bat? Bai, hori da. Bai, eta pixkate konta iguzue lehendabiziko diskoa noiz atera zen, nola izan zen? Urten, ez dala bi... Eta iru edo, Bai, pandemia garaian nik izango naukira, urten zala. Pandemia hostian, Bai. ze grabaketa hasi ginen pandemian, eta urten zan diskua pandemia hostian. Hasi ditzen grabetan lehen hau, Xabi fan zan Sudamiketara eta bera bueltatzerakoan, hori. Pandemia aurretik hasi zan, eta bukatu. pandemia bukatu zanean, Urten zan. Oso zorua izan zan. Prozesua izan zan oso luzia, oso nekeza. Hemen datorren kantantia, hori zan lego kantantia, eta horre medio hori txizaben bera taldia, gero zatu zan beste kantante bat. Izan zan nahiko nazia, lehenengo dizkan prozesua izan zan oso nekeza. Pandemia garaian be zauen errestasunik fateko grabetan tokitzetara, ibilizen ginen Arama izon grabetan Agotzak, ez opuru bat estrangiz, faten gabetan, bastante kaosa izan zen. Bueno, ja, preskribitu du, pasada. Bai. Esan leike. Txirula virus. Eta... Bueno, eta bigarren diskatera berri hauko hori da. boskote bezala ibili ezate beti? Bai, beti boskote bezala. Baino abeslari aldaketarekin? Hori da. Gitarrista. Hiru abeslari... Egon dira. Bai, ni naiz hirugarren abeslaria. Bai. Txakurrak taldekoa. Eta motibatu ez da? Motibatuta. Bai, ikusi zaitugu kontzertuan. Atope zinela. Bai, hori da. Eta gero ja, bigarren diskarako joan zineten estudio batera edo, nasaiago. Bai. Mikel Bibsekin graba gauen. Epoka Studios, Bai, hori, izan zan pixkat, bigarren disko hau batea zan, nik usteet, nik usteet taliak ere ukizuala hori, abeslari aldaketa hori, eta orduan ni sartzian igual bai izan zela, como eskusa perfecto, en plan, jarriko gea serio abesti berriekin, jarriko gea grabaziora beira, eta hola izan zen, sin más, sortu zian abestiak, poliki, baina bai hartu genuen pixkat nik usteet konstantzia mantentzen, ja pixkat bigarren diskoa beira. Isa gaitz hartu dela eta taldeak impulso handizia hartu dagoela gaitzekin, ze bigarreko matrankas eta barrankas, eta ontxe nik uste dara gure momentu honena esango nauke. Bai, bastante motivauta. Bastante egonkortuta. Hori da, egonkortuta, ensaia... Kantuak ateratzen, ontxe bauko zehose hor proiektu txon bat gure lagun batzukin, gerrikakuak, agurrekin, eta a ber, horrela ditz. Agurrekin. Agurre bere bigarren diskoa kaleratu du, gerrikakoa, potentia. Eta elkarrekin zerbait egiteko asmo duzu? Bai, split bat egiteko aukera planteatu dugu. Iraia aldera, gutxi gara. Bai, egon ginen joauen, parega kontzertu joauen batera eurakin, ordizin da azkena larrabetzun, eta larrabetzun kontzertu eta ero parrandan gazela irtezan ideia, eta bueno. Momentu hona da ideiak ateratzeko. Bai, eta irai aldera hauko intentzioa sartzeko estudiora, bitaldiak batera, eta gero irten maztakin noiz irtengo dan, baina... EPA, diskoa? Bai, lau abesti bakoitzak, eta gero ikusiko da. Gero, batanok izan, kantu batanon artian itxeko osmoa. Ikusiko da. Hauek gara baina esaten, eta supongo igual hau ateratzen danian, igual ja bai eukiko forma gehiago hartu, eta así que igual... sin más. Bueno, esaten duzu egonkortasuna lortu duzuela, eta nabari da zen ikusten dut azken alian nahiko kontzertu ematen ari zaretela. Bai, sin más, jotzen hilabetia mintzat bat obi, batutan gehiago kuadratzea, ez batzutan gutxio, baina bai, bintzat konstantzia hori, leku ezberdinetan jo, gustatzen zaizkigun lekutan jo, gustatzen zaigun jendiakin, eta hori gehien bat.
Eta gustatzen ez zaizkizuen lekuetan, ez? Ez, nuke hori, nire ustez ez. Ni behintzat, enaiz jongo jotzea gustatzen zaiten leku batea. Haku toka, gainera. Ez leku bat biztaz gustatzen zaiten, ez leku bat fizikoki zatar erutzen zaiten, igual, pues, jo que sé. Adibidez, Vicente Calderón estadio. Hori da, adibidez. Ba, eta bueno. Estuzko ditxuko, segura. Horkak eitxeko tokiona da. Hain urrutira junga bere hemen badago lekuak, ez eskiguna gustatzen ere. Beno, eta normalean, Gipuzko aldean jotzen duzue, irtetzen zarete? Ba, gixasan bai, ez? Bai, a ver, nik uste, pues, baiara inguruan bastante jodegula, gero, pues, Bizkai aldian, pues, Bilbo aldian, Larrabetzu aldian, bai. Baina gaixa bez. Iruñan, bai, jodau. Aitzinean pare bat aldiz. Pixkan nik uste ere mugitze gerala, pues, jo que se, gure eszenan mugitzen dian lekuetan. Eta, ez dakit, nik ez dut ulertzen gure proiektua mugimendu hortatik kanpo, ez dut ulertzen, ulertzet, pues, jo que se, gu gabiltzala, pues, bai, estena baten, bai, hori da. Entzuteko, ez, goguak ino. Bueno, Vicente Calderonen igual jogeika. Deitzen badute? Ez ez da ekait. Saque la billetera. Ontxe dauko be Madrilen eta Logroñon be bai, maiatzean, kontzertu pare bat aztukara berdinean. Maiatzak 16-17. Bai, hori da. Ez da Vicente Calderonen, Karabantxelen bai. Ikusiko. Karabantxelen? Ui, kasu, Eta, bueno, Logroñon pintxoak jateko leku ona da. Bai, bai. A ver, eltzan en Logroño. Helduko gara. Hostiaria Madriden jotzen dut, eta larun batean, a ver, zela gazen. Bai, nik... Pintxon bat jauziko da. Nik jotzen nuen taldetako batean, aspaldin Logroño jo genuenean, eman zuten diru guztia, gero urrengo goizean pintxotan gaztatu genuen. Agar urrengo goizea iristean dirua. Hombre, bai, emango dizuete zerbait. Bai, espero. Edateko edo, espero. Dirua iristeko eta pintxotara joteko goizea. Galduz gaingo. Eta zer izketzen duzue zuen zuzenekotan? Ni uste gure zuzenekotan eskaintzen degula dala jarrera, eta... Sin más, jarrera eta zuzeneko potente hori da guk behintzat ikusten deguna, zuzeneko bat abestian atzetik, ondo pasatzea. Ondo pasatzea, eta hori gordintasuna eta gorroto hori ere transmititzea, eta pixkat hori. Eta jaia bai, apur bat, ez? Bai. Talantza bai itzen du. Bai. Jendia zatzen gara mugiarazten, batzutan jendia mugitzen da, ez batzutan ez. Txakurrak izan Baina gu beti mugitzen gara. Zaunka, nik uste nahiko importanti dala eta sobreto garai hauetan aserretik abestia. Nik uste hori bai dala punkak historikamente eukiduan zerbait, eta nik uste remarkau behar dala, eta gaur egun de hecho nik uste Euskal Panoraman, eta ez dut esango igual punkian konkretamente, baina bueno, tale asko dedikatzeiala esatea bizitza ze politxean, eta holako txorrada, eta nik uste bai tokatzen zaiguna ala, pues ikuste ditugun inguruan ikuste ditugun mierdak esatia, eta pues, beste jende batek esango ez ditun mierdak esatia, edo beste medio batzutan ateako estiana, pues jo que se beti kontrakultura izan dana, pues nunbaitetik aparte, pues zerbaiten kontraitia eta konfrontatzia mierdak. Eta gaur, eskaini diguzuen kontzertu hortan, zer eskaini diguzue? Kantu berriak, kantu zarrak? Nasketa bat, ez? Bi kantu zar, bi berri, eta ero Saraman berzino bat zuzenekotan joten duena normalien, eta... Bai, de hecho, azkeneko zo ginen pentsatzen pixkat, hemen aukerak eta hola kontzertu motz bat jober genula, eta pixkat, pues ni bai pentsatzen unzin ber genula zerbait, danetik, no? Ba, soin atea dugu disko herri hortan nik abesten dut, baina igual badau abesti batzuk atzian geldi udianak. De hecho, askotan pentsatu izan dugu igual disko zaharran soinuak, igual esian oso gustora geratu, eta hori, pixkat, abesti horiek berhartzea, ere, azkenian kriston abestia dialako, eta hori, pues, gaur egunera ekarri, eta hortaz aparte bersion bat, pues, ondo jotzia. Eta ikusi dut YouTubeen bideoklip bitxi bat egin duzuela hor Google Game inguruan. Hor da duna. Norbait dago horatzean eskutatua, bai. Eta, nolatan hor Google Game eta armi arma horren inguruan
Ba, hori izan pixkat, iten referentzia esate genuen esaldi batei. Abestian, letran esaldi batei arman saria ipatzezun, eta esan genuen, ostia, egun hortan Bilbon jo genuen kontzertuan agenuen, eta esan genuen, aprobetxau genuen eguna, pues, juteko toma batzuk grabatzera, gero horrekin montaje bat iteko, eta sin más, pues, okurritzen egun, ostia, pues, arma, uste izin okurritzen. Armaren sarean irten ezenean horregatik apur bat hori zezan ideia. Bai, hori da. Eta gero, hori, errekia eta larria da bilua eta, ez? Beti rock radical basko eta hor beti presenta ukidugu bai, así que... Bai, badu bere... Era ona zan itxeko olako... Bere xarman ez eta garbi egon orain. Toki hori. Ondo pasagoen bideoklip grabatzen, barretxo batzu eta hoen. Eta baduze beste bideoklip bat? Hori pixkate ikusi duana, da kontzertuen irudiak hartuta edo... Hori da Berlineko. Berlineko azteu gara, bai. Jogauen... Tatxesekin eta larrek bakin, jogauen kontzertu eta han grauzan lana. Bai, Berlinetik nemotzat, eta zer moduzko esperientzia hola hiru talde euskaldun horrea joatea? Itzela, pasote. Zehazte buru. Motivación, hor, 100%. Gero aste bete rekuperatako, baina... Normala denez, bai. Baina, bueno, mereció la pena, Sobrao, oso ondo. Eta publikoa? Euskal publikoa edo bazen bertako publikoa? Danetik zauen. Baina batez be euskalduna zan. Bai, baina hango jendia egon zan. Danetik zauen. Hemengo jende asko, gurekin etorri ziren lagun asko, da ero... Hango diaspora ere? Han bizi ziren euskaldunak, eta hortaz gain, bertako jendia be... Torri zan, bai. Kaimeretzin izan zan. Hola, etxe okupa olako da bastante. Non izan zen, barkatu? Kaimeretzi, bai. Eta oso gustora egon ginen, bai. Kriston girua. Zan zulo batan, eskieretan geitzi, zerdi baten dana egin ba. Itzela izan zan. Gure lagun batek montau zauen Pipo, Mondralako batek. Eskerrak emendik, eta gorantziak. Pipainaz. Eta hor... Edizioan agertzen da lehenko pertsona. Eta hor nonbait kanpotik ibidez arete gehiagotan edo? Ez na irtera bakarra, eta estela dana Euskal Herri barren ezin dira, kontzertuak. Oin dauko Madrid. Logroño eta gero Galizia fateko esmuakin, ez? Esmua. Hori oso irien dago. Etorten dana. Hori da. Nik uste honekin, nahiko dugula, egin dugu kontzertua, egin dugu elkarrizketa, beraz, mila esker, Arrasate, Artxaleta eta de batik, etortzegatik, haupazuek eta laser arte. Eskertzen da olako... Olako estena mantentzeagatik eskertzen da olako proiektuak eta... Gure jatorria, gure belaunaldia, gure generoa ez zaigulako inporta, batzen gaituen zerbait dugulako, eraldatzearen alde lan egiten dugulako, ez gaude konforme. Gaztegera gaztegaz gaude konforme, mundu garbigo bat bizire genduke, gezurraren kontra injustizirik ez. Gaztegera gaztegaz gaude konforme, gaztegera gaztegaz gaude konforme.